Arratsaldeon denoi, muy buenas tardes a todos y a todas. Egia esan, beste urte batez ere poza ematen du, Igartzako jauregia hau jendez lepo ikustea. Azken finean, Beasain kirol sari hauek ikusten da, pizten dutela herritarren eta kirolzaleen interesa, eta, merezi duela, ohartzen gara merezi duela honako ekitaldi bat urte amaiera honetan antolatzea. 10. ediziora gainera iritsi gara, zenbaki borobil bat da hori, eta bidea eginez goatzela esan nahi du horrek, eta sari hauek ere izena lortzen ari direla behintzat hemen herritarren artean, beasaindarren artean. Agurtuko ditugu baita ere zuzenean streaming bidez Beasaingo udaleko YouTubeko kanaletik ikusten adiri direnak zuzenean agurtuko ditugu, eta baita ere ohartarazi zuei denoi ere behin hau amaituta bai gala hau eta bai aurreko urtetakoak ere hortxe dauzkazuela kanal horretan jasoak, beraz hemen gaur gertatzen den guztia hor ikusi ahal izango duzue irudietan. Baita argazkietan ere, argazki galeria ere sortzen dugulako urtero, hemen dabil Garbine Irizar, gure argazkilaria, eta bere artea ere ikusgai izango duzue argazki galeria horretan. Ekitaldi honen helburua argia da. 2025an zehar, Beasainen edo Beasaingo kirolaren inguruan nabarmendu diren pertsona, talde eta erakundeei aitortza publikoa egitea. Eskerrak ematea, nola ez, eta egindako lana, batez ere, balioan jartzea. Como hemos dicho, buenas tardes a todos y a todas, bienvenidos, bienvenidas a la Gala de los Premios del Deporte de Beasain. El objetivo principal de este acto es reconocer y agradecer públicamente la labor realizada por personas, equipos y entidades vinculadas al deporte de Beasain a lo largo de este año que ya finaliza 2025. Helburuak, saio gala ekitaldi honen helburuak ere garbiak dira. Balioak, kirolaren balioak sustatu nahi ditugu. Ahalegina, esfortzua, berdintasuna, elkarlana, errespetua eta nola ez gure hizkuntza, euskara. Kirola ere euskaraz izan dadila. Izan ere kirola bizikidetzaren tresna gisa ulertzen dugu. Harremanetarako eta herritarren koheksiorako ere bai. Eta baita ere horrekin dakaren auzolanaren balioa. Hori ere zeharo garrantzitsua da. Este evento decía que también pretende difundir los valores del deporte, impulsar la igualdad, el trabajo colectivo y el uso del euskera en el ámbito deportivo. Eta urteroko legez eta ohitura dugun moduan, lehenengo hitz hauen ondotik, Beasaingo alkatearen, Leire Artolaren hitzak, zuei zuzenduko dizkizuen agur hitzak entzungo ditugu. Beraz, Leire, zurea da txanda. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Beasain kirol sarien gala honetara. Placer. Berriro hasiko naiz. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Beasain kirol sarien gala honetara. Placer eta ore handia da gaur hemen egotea, gure herriko kirol komunitate osoarekin batera, Beasainek kirolari egiten dion aitortza berezi honetan. Are gehiago, aurtengoa ez baita edozein edizio. Gaur, Beasain kirol sariek 10 urte betetzen dituzte. 10 edizio, zenbaki borobila, baina batez ere egindako lanaren eta bidearen isla argia da. Duela 10 urte, ekimen hau martxan jarri zenean, helburu argi batzuekin sortu zen. Beasaingo kirola balioan jartzea, aitortzea eta aintzatestea. Gure kirolarien ahalegina, lana eta lorpenak ikusgarri egitea hain zuzen ere. Eta gaur, harro esan dezakegu helburu horiek bizirik daudela, indartsu eta urtez urte betetzen jarraitzen dugula. Baina sari hauek ez dira soilik podiumetara igotzen diren kirolarientzat. Kirolaren atzean eta inguruan dauden guzti eta guztiontzat dira sari hauek ere. Eguneroko entrenamentuetan laguntzen duten entrenatzaileak, epaileak, zuzendaritzako kideak, voluntarioak,
klubak, elkarteak, familiak eta zale guztientzako. Kirola nola edo hala bizi, sostengatu eta posible egiten duten pertsona eta lankide guztientzako. Sari hauek denak hartzen dituzte aintzakotzat. Izan ere, Beasainen kirola komunitatea da, auzolana da, elkarrekin egindako bidea. Kirolaren bidez, herria eraikitzen dugu, loturak sendotzen ditugu, belaunaldiak elkartzen ditugu eta kohesioa sortzen dugu. Horregatik, gala honek ez ditu soilik sariak banatzen, sentimentuak partekatzen ditu, emozioak pizten ditu eta urtean behin bada ere, denok elkarrekin hunkitzeko aukera ere ematen digu. Beasaingo udalaren izenean, eskerrik beroenak nahi dizkizuet guztioi, kirolariei, laguntzaileei, antolatzaileei, klub eta elkarteei eta gaur hemen zaudeten guztioi. Zuen lanari, konpromisoari eta pasioari esker, iritsi gara 10 edizio hauetara. Gozatu dezagun beraz, une berezi honetaz, ospa dezagun egindako bidea eta ilusioz begira diezaiogun etorkizunari. Eta batez ere, bizi dezagun gaurkoa emozioz, Beasainek horixe erakutsi duelako urte hauetan, kirola bihotzez bizi dugula. Eskerrik asko denoi eta goza dezagun elkarrekin Beasain kirol sarien 10. edizio honetaz. Eskerrik asko. Bueno, alkatearen hitz horien ondotik, goazen ia galarekin, aipamenak, sariak, denetik daukagu pixka bat, eta gogoraraziko dizuegu nola dijoan guzti hau. Badakizue sariak bi atal nagusietan banatzen direla, batetik hasieran aipamen bereziak banatzen ditugu, urteko kirol sariak, 4 urteko kirol sari izaten dira, eta gero 4 horietatik aukeratzen da, epaimaiak aukeratzen da, urteko sari nagusia dena, ezta? Eta hain zuzen ere hori da gaur arte ez dakiguna, ez duguna ezagutzen. Bai? Beste guztiak aipamenak eta jakinarazi zitzaizkizuen eta urteko 4 sari horiek ere bai. Eta gero, hor ere udalak 2 ohorezko sari emateko aukera du urtero, bere erabakiaren arabera, izan daitezkenak ibilbideari saria, kirol ibilbide osoari saria, eta Beasain ohorezko kirol saria ere. Aurten 2 ematea erabaki ditu. Eta guzti hau, herritarren proposamenetatik hasten da. Hau da, zuen proposamenak eginda, ondoren epaimaiak biltzen da, eta hortik aukeratzen ditu, bai aipamen bereziak, eta bai urteko sariak. Eta aurten, jaso diren hautagaiekin egindako irudiak, bideoa ikusiko dugu jarraian. Hauek izan dira beraz, aurten jasotako hautagaien zerrenda luze bat, zerrenda bat zuen proposamenekin egindakoak, eta guzti horiek hartuta, epaimaiak erabaki ditu zeintzu izango diren, aipamen berezia jasoko dutenak, aurten 9 izango dira, eta ondoren urteko kirol sariak izendatu dituztenak. Aipamen bereziekin hasiko gara, beraz, hautagai guzti horietatik ikusi ditzagun aipamen berezia gaur jasoko dituzten 9 pertsona horiek.
Horiek dira, gaur hemen jasoko dituzten aipamen berezien protagonistak eta 9 horiekin asteragoatz. El jurado compuesto por las 8 personas que este año han decidido quiénes van a ser las siguientes personas que van a recibir las menciones especiales. Banan deituko ditugu eta banan hasiko gara lehendabizikoarekin. Patricia Alonso epaimaikidea izango da lehenengo saria ematen, eta ondorengo kirolariarentzat izango da. Goierri Gorrin hasi eta Realera iritsitako jokalari gazte bat dugu lehenengo protagonista. Erdilaria, Euskadiko selekzioarekin Espainiako txapeldun izan da aurten, eta dudarik gabe etorkizun handia duen jokalaria da. La primera persona, la primera deportista en recibir la mención especial de este año es una joven jugadora llegada a la Real Sociedad desde el Goierri Gorri, campeona de España con la selección de Euskadi. Sariduna, saritua, Maitane Garro Alonso. Torrion erdia. Herrian. Argazkirako, hori da. Eskerrik asko, Patricia. Bueno, eta beti bezala, mikrofona uzten diogu protagonista guztie, beraz, Maitan ez zure txanda, zerbait esateko. Sari hau, oso garrantzitsue da, eta nire gurasoi, entrenadorei eta nire ekipoko guzti dedikatzeiet, eta, no sé. Zondo, zorionak, eta eskerrik asko. Bueno, lehendabiziko kirolaria, futbolaria izan dugu eta emakumezkoa, etorkizun aparta izango duela, ziur gaude. Urrengo aipamenekin goatz, aipamenarekin, Jose Maria Arrospide zatoz, BKL-ko presidentea izango da, urrengo aipamen berezi hori ematen, eta kasu honetan pilotari bat dugu, aurrelaria gainera, aurten oso denboraldi bikaina burutu duena, eta Euskal selekzioarekin gainera Nazioen Ligan parte hartu duena. Siguiente protagonista es un delantero de pelota con una gran temporada realizada durante este año y ha participado en la Liga de las Naciones representando a Euskadi. Aipamen berezia Beñat Azketarentzat. Beñatentzat ere mikroa. Vale. Bueno, eskerrak eman behasen gudalai, oroigarri hau emateagatik. Eta, baita gogoratzea gertukonak, txikitatik nik trofeo irabazial izateko nire atzetik ibilien aita eta amai. Eta, urte eharre izan da, Euskal Selekziokin lehiatzeko aukera, ez genduna inorrek espero. Eta, honek jarraipena izatea espero, eta oroigarri gehiago etortzea. Eskerrik asko, Beñat, zorionak. Kiroletik kiroleta salto egingo dugu, kirol batetik bestera. Orain atletismoarekin goatz, saria ematen Loina Zotegi izango da, Guske Kenpo klubeko ordezkaria. Eta aipamen berezia jasoko du, aurten ere txindoki atletismo taldean nabarmendu den beste neska bat. 18 urte zazpiko Euskadiko txapelduna da, 60 eta 200 metroko probetan. Atleta del Txindoki, atletismo taldea, campeona de Euskadi sub-18 en 60 y 200 metros, aipamen berezia, Maren Igerorentzat. Hori da, argazkiak, eta mikroa, hau behar bada zailena, ez da? Eskerrik asko beste urte batez sari hau ematagatio.
Ilusio handeitei eta espero eturren gorteen berdin jarraitzea. Eskerrik asko. Zondo, ederki. Urrengo saria ematen beste epaimaikide bat, aurten ere kirol sari hauetan epaimaikide izan den 8 horietatik izan den beste bat izango dugu, Beasain Kirol Elkartetik, Inigo Aldasoro, datorrela saria aipamen berezi hau ematea, kasu honetan futbolari bati, gizonezko futbolaria, Realaren Harrobira, 12 urterekin iritsi zen eta bertan ezi eta azitakoa da. Gainera urten Sanseren historian unerik gogoangarrienetako baten protagonista izan da. Tarragonako Nastiken aurkako bigarren mailarako igoera zela eta final zirraragarri batean hortxe ustekabeko eroi bihurtu zen gainera. Luzapeneko 108. minutuan, hau da ia partidaren ondarrean, penalti bat jaurtitzeko aukera izan eta inolako bildurrik gabe, urduritasunez behar bada bai, baina arduraz eta kalitatez betetako gola izan zen ura. Denon oroimenean grabatuta geratu zena sekulako, festa eta poza izan zelako. Protagonista del ascenso del Sanse a Segunda División con un penalti decisivo, Banes Gibralde Mújica. Etorri. Bueno, Banes, zerbait galdetzeatik, ez dakit, penalti hura, dano daukeu gogoan. Lehen da bizi atxalde hon denoi, eta, igual, guain urduri xago nau penalti urta baino, lehen nik eta hain Beasain udalai eskerrak eman, hori bada aipamen hau jasotzea, eta, beste alde batetik, etxeko tazta lagunetan ez nahi zazten, beti momentu txarretan eta honetan hor daude, eta hain lanen segitzea, etorkizunen suertea daukeun, eta ametsoi betetzea lortzen duen. Eta eskerrik asko denoi hemenotagatik, eta urte hori hon. Eta holako beste bat botatzeko bai? Berritze tokatzen bada? Bai, hori. Eskerrik asko! Urrengo saria emateko ere beste epaimaikide bat. Aurten ere Maialen Sánchez izan da gure artean, epaimaikide gisa, eta berak emango du urrengo aipamen berezia. Urrengo aipamen berezia, San Silvestre txikia, Beasaingo Batzokia Kultura Elkartearen ekimenari esker sortu zelako, txikiei egokitutako urte amaierako lasterketa sortzeko beharra ikusita, sumatu zutelako, ez, bere garaian, nagusiena bazen, baino txikiena ez. Eta garrantzitsua da, horrelako kiroletan ere, astepenetik, aurren artean ere, hori sartzea, ez da, korrika egitearen. Horrela, 2009an lehenengo edizioa egintzen, hartan 8 eta 15 urte bitarteko aurrei zuzenduta, baina gaur egun berriz 4 eta 5 urteko aurrei ere parte hartzeko aukera ematen zaie. San Silvestre txikiak egun 5 lasterketa ditu, adinaren arabera antolatuak, txikienek 200 metroko distantzia dute eta helduenek berriz 2200 eta 250 metrokoa, beraz denentzako aukera jarri dute eskura. San Silvestre txikiak kirolarekiko zaletasuna sustatu ez ezik, euskara eta elkartasuna bezalako baloreak ere transmititu nahi ditu. Aurren lasterketa honek izaera solidario paregabea du, izen ematetatik jasotako guztia, herriak elkarlanean gobernuz kanpoko erakundeari bideratzen baizaio. Gainera, Batzokia Kultur Elkarteak alegin hori handitzen du bildutako zenbatekoa bikoiztuz. Ekarpen guzti hori oso horik, esan bezala, gobernuz kanpoko elkarte honi emateko. Aurten gainera, eta hori da, behar bada berezitasunetako bat, 15 urte betetzen ditu lasterketa honek. Entidad impulsora de la San Silvestre Txiki, promoviendo deporte, euskera y solidaridad, aipamen berezia aurten, Batzokia Kultur Elkartearentzat.
Bueno, eta Ametxe eta Arantxa saria jasotzen, eta nola ez, aukera, hitz batzuk egiteko. Bueno, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko udalai kirol salegi hauek antolatzeagatik, epaimaikidei guri aipamen hau emateagatik, eta bueno, nik usten dut eskerrak alde batetik gure babesle guztiri, beraiei esker egiten dugulako urtero lan hau, gure elkarteko kide guztiri, urtez urte lanketa hori egiten dalako, urte guzti hauetan parte hartu duten aurre eta gaztetxo guztiri, eta bereziki aprobetxatu nahi duen momentu hau, zoriontzeko baita ere beti bizi elkartea aurten 50. edizio antolatuko dolako, eta ea, hemendik 35 urtea, gure 50. edizio hortan berriro ere, bi elkarteeko holtza gainen gauden, eta zorionak zuei ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko Amets, Arantxa. Bueno, aurrera jarraitzen dugu. Aipamen bereziekin gaude. Urte honetako aipamen bereziak eta hurrengoa, bueno, beste protagonista batzuk ere igoko ditugu sariak ematea. Ia Manes Gibelalde, igo dadila, hurrengo aipamen berezia ematea. Bueno, futbolarekin ere harremana duen beste ekitaldi bati kasu honetan, talde bati emango diogu 2016. Urtetik daramalako Goierrigorik futbolean berdintasunaren alde burubelarri lanean, eta urtengoan ere beste urte batez antolatu duelako berdintasunaren aldeko 5. futbol txapelketa. Neskek soilik jokatzen duten lehiaketa bakarrenetakoa da, hau, eta infantil mailako txapelketa da, 11 modalitatean. Txapelketa Beasainen, Lazkaon, Ordizian eta Idiazabalen burutu da eta giro paregabean 300 neskatotik gora parte hartu dute. Organizadores del 5º torneo de fútbol por la igualdad con más de 300 participantes, aipamen berezia aurten ekitaldi hau antolatzeagatik, Goierri Gorri Futbol Klubarentzat. Saria jasoko dute Patxi Frankok eta Patriziak, argazkirako jarri, hori da. Nekan ere etortzeko azen, baina ez da iritsi. Bueno, mikrofona utziko dizuetzuei ere. Bueno, eskerrik asko, eta, bueno, ha sido un premio esperado. Una vez anunciado, claro. Gracias a toda la implicación que tenemos. Y la pena es que nuestro presidente no ha podido venir a recogerlo. Está convaleciente y entonces esto es casi de él. Bueno, desde aquí le mandamos también un abrazo, si nos está viendo, a través del canal. Eskerrik asko Patxi zuei, eskerrik asko Patricia. Bai, Jose Ignacio Lasa ere hemen izaten da, urtez urte hemen izaten da, eta gaurkoan ere, bueno, bere falta sumatzen dugu, eta hemendik besarkada bat berarentzat ere bai. Aipamen bereziekin jarraituz, venga, Beñat, Garmendia, ire txanda orain, saria emateko, etorri? Ze hurrengo saria, bueno, kasu honetan ere lagun batentzat izango da ez, gertukoak, edo kuadrilakoak ez zote diren ez dakigu, bai, behar bada bai. Atletismora salto egingo dugu, futboletik atletismora, ze, bueno, hau ere, benetan, bueno, ez usteko oso pozgarria izan da urten, behar bada askok eta asko jakingo zuten bere gaitasunaz, baino beste batzuok ere harrituta utzi gaitu. Ze Koldo Galarreta korrikalari Beasaindarrak bere kirol ibilbidean sekulako jauzi handia eman du aurten. Valentziako maratoian 2 ordu 31 minutu eta 56ko denborarekin osatuz. Hau da, profesionalen artean horri ibili da, Bere aurreko marka gainera, marka pertsonala, 3 minutu baino gehiagora jetxiz. Maratoian munduko lehen mailako atletak biltzen dituen proba baten mailan egonda hortxe aurrekalde horretan eta honek merezi du aipamen berezia. Gainera bestalde ere, 7. postua lortu du aurtengo 100.000-ken. Distantzia luzetan duen sendotasuna aparta da eta baita trebezia, erresistentzia. Bere helburua, ez dakigu, zein izango den hurrengoa, denbora horrela jeisten badu. Beraz, por su gran rendimiento en maratón
y carreras de ultrafondo. Su 7º puesto en 1.000 le han valido esta mención especial. Aipamen berezia Koldo Galarretarentzat. Bueno, haupa atxalde honden nahi. Lehen abizi eskerrik asko Beasaingo udalai, kirolagatik iten guztiagatik, eta besteik gabe eskertu familiari eta lagun guztiri, ze bakizuek horrikalarik pixkat espezialak gehala eta asko aguante bartza egula, eta besteik gabe ondo pasa gabonetan. Eskerrik asko, Koldo. Bueno, hurrengo saria Arantxa Melizek emango du. Arrastaka elkarteko ordezkaria da Arantxa eta epaimaikide ere izana beste urte batean. Txirrendularitza ere aipatu behar dugu, aurten ere emaitza onak eman dituztelako gure gazteek. Txirrendulari gazteak honek, aipan berezia jasoko duenak, denboraldi bikaina egin du erlojupekoan, bereziki nabarmendu aurten ere Gipuzkoako txapelketa irabazi eta Bergaran Euskadiko txapelduna izan da, errendimendu sendo eta erregularrarekin. Markinako Challenge Artibaiko 2. etapa ere bereganatu zuen. Nazioartean ere Mirat taldearekin 19 urte zazpiko Portugalgo itzulian parte hartu zuen eta lehen jardunaldia irabazi eta sailkapen nagusian 8. postua lortu zuen. Bere talentua eta hazkundea berretsiz. Horregatik, aurten ere aipamen berezia merezi du Naxara Odriozolak. Bueno, animo, Naxara. Bueno, azteko eskerrik asko Beasaingo udaletxei sari honekatik, eta berrurren urtean nola jutean, eta esperantzak badari, a ber. Ondo prestatu. Eta azken aipamen bereziarekin goaz, jarraian, 9. eta aipamen berezien artean aurten epaimaiak erabaki duen azkena. Txema Agirrek emango du aipamen berezi hori eta futbolaren inguruan, futbolaren bueltan izango da. 2000 gure protagonistak, 2022an Santanderreko Razinek fitxatu ostean 3 denboraldi daramatza dagoeneko bertan. Eta horrek ekarri dio aurten kapitainaren besokoa eramatea. Aurten gainera baita ere Racing taldearekin kontratua berritu du eta 2029 arte. Eta honek erakusten du klub honek apustu argia egiten duela bere alde. Oreka, lana, lidergoa, zelai erdian eta izaera sendoa. Bere konpromesua, heldutasuna eta fidagarritasuna ere azpimarragarriak dira. Eta horren islada da, berarekin batera ere sekulako hazkundea izan duela bere taldeak aurten. Bilakaera ikusgarria izan duelako, edo orain arte behintzat izaten ari da Santandergo Racing taldeak. Hortxe dago, lehia bizian eta baliteke aurten lehen mailara igotzea, hala nahi genuke guk ere. Eta nola ez, proiektu horren parte da Aritz Aldasoro. Bueno, Aritz, mikroa. Esandako guztiak egi dira, da? Neurri baten. Bueno, atxalde hon danoi eta mi esker etortzekatik. Hore bada netzat ikusi egun bezala herri hontan dozkeun kirolari arrakastatxu guztien arten aipamen berezi hau jasotzea. Así que eskerrik asko horregatik Beasaingo udalai, epaimaiei, eta baita herritar guztiri, Santandertik bueltatzen aizenero ematea zuen launtzagatik eta jarraitzen azuela ikustekatik. Eta batez eskerrak eman nahi nizkeke nire familiri,
nire gurasoi, anaiei, lehengusu guztiri, osabaizu bai, beti etortzen dielako ikustea, laguntzea, nire kuadriakoie hemen darela, bai urte honetan dena ondo jundala, baina batez futbolen igual jolasten nahi ez gan momentutan eta gaizki pasatzen du momentu horietan, gertukok horreotegatik, así que, mi esker da nahi, eta ber, esan duen bezala aurten lortzen den, aurreko urten playoffen lortu ez den duen igoera hoi, eta, mi esker da nahi. Hala bedi, Aritz. Suerte! Suerte! Aritz Aldasoro, aipamen berezia azkena eta orain urteko kirolsariekin goaz, 4 kirolsari dira guztira, eta hasi emakume edo emakumezko kirol taldeari sariarekin hasiko gara. Sari hori Elena Ruiz, kirol arloko Beasaingo udaleko zinegotziak emango du, eta honako talde honentzat izango da kasu honetan, BKL-ko emakumezkoen veteranoen taldeak, hain zuzen ere, 2. urtez parte hartzen duelako, emakumezko veteranoen saskibaloiko ligan, adin, jatorri eta maila askotako jokalariak batuz. Saskibaloiarekiko grina, entrenamenduetan erakusten duten konpromisoa eta talde izpiritua dira taldearen oinarriak. Emakumeek, adina edozein dela ere, kirol lehiakorra egiteko gai direla agerian utziz. Horrez gain, adinean aurrera egin arren, kirola egiteak balio handia du. Osasuna eta ongizatea sustatzen ditu, harreman sozialak indartzen eta bizitza aktibo parte hartzailea eta motibagarria izaten jarraitzeko aukera ematen baitu. Equipo veterano femenino del BKL, ejemplo de compromiso y pasión por el baloncesto. Hortxe duzu emakumezko taldeari 2025 saria, BKL neska veteranoen taldea. Etorri! Bueno, asko etorri zarete, beraz, bakarren bat egongo da, hitz egiteko. Jarri, erdian. Nei tokatu zait. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko sari honengatik, guretzat, ore bada, BKL kasu hontan ordezkatzea eta Beasaingo herria ordezkatzea kirol arlo hontan. Ezagutzez gaitu zuenak, gure ibilbidea edo gure proiektutxo hau hasi zen orain dela urte eta erdi, gutxi gora bera. 20 urtez baloiakin ibili gabe pasata gero, baloinazueko atarian elkartzen hasi ginen, ratutxo bat pasatzeko, ratu polit bat pasatzeko intentzioekin. Eta, pixkanaka hor, bakoitzaren barrukalden berpizten juntzan aspaldian bizitako oroitzapenak.
eta inertziakin bukatu genuen lehenengo emakumezko veteranoen txapelketan, Gipuzkoako txapelketan izena ematen. Pasadan demoraldia benetan polita izan zen, kirolarloan semifinalea iritsi ginelako, baina pertsonalki lortu genuena oso benetan garaipen bat izan zen. Adin hontan taldeko kirol baten aritzea ez dalako gauza txikia. Hemen gaude, denak beasaindarrak, emakumeak, alabak, gehientsunak amak, aizpak, arrebak, lagunak, bekaileko senyorak gea. Eta, hor gabiltz, konpetitzeko gogokin jarraitzen dugu. Urte bat zarragoa gea. Abertzen bat aguantatzen dugun. Eta, eskerrak eman nahi dizkiegu gure famili guztiei, lagunei, hor egoteagatik, gure entrenamendu saioak konziliatzen laguntzeagatik, eta partidoz partido baita armaiak olako berotasunakin betetzeagatik, benetan, pasada bada. Eskerrik asko Bekaileri, ematen diogun laguntza eta babesagatik, eta nola ez, gurekin egon diren eta dauden entrenatzaileei. Iaz Roberto eta Ruben, eta aurten Jose Mari Garmendia, gure melo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hauxe, emakume edo emakumezko taldeari aurtengo saria, gizonezkoarekin goaz jarraian, gizon edo gizonezko kirol taldeari saria. Sari hori Aritzek emango du, Aritz Aldasorok, eta aurten ere sekulako lorpena lortu duen taldea izango da saritua, Beasain Kirol Elkarteko lehen taldea. Bigarren ref mailara igoera historikoa lortu duelako. Espainiako Futbol Ligako laugarren mailara igota. Mikel Arruabarrenaren taldeak Leioa, Portugalete eta Cortes taldeak kanporatuta azken hau loinatzen eta Nafarroan irabazita gainera. Bide gogorra playoff hoietan, baina aurrera atera zuena. Igoera historiko honetan, Markel eta Bengoetxea izan ziren golegile nagusiak eta horri esker Beasain Gipuzkoako ordezkaria da bigarren ref maila honetan Real Unionekin batera. Beraz, hori aipatuta ikusi dezagun eurei eskainitako bideoa. Etorri beraz, Beasain Kirol Elkarteko lehen taldeko ordezkariak, jokalariak, etorri aurtengo gizonezko kirol taldeari saria jasotzera. Argazkirako jarri zaitezte, danak elkarrekin. Arratsalde on denoi, lehenengo gauza eskerrik asko udalari sari hau emateagatik, eta, sari hau urte guztiko esfortzuaren saria da, eta, aipamen berezia eta eskerrak eman klub osoari, batez ere txikitatik handienetara,
Eta, bueno, ez aztu baita atzean dauden guztien lana, batez ere utilleroak eta egiten duten lana, Rafa, Carlos, Javi, Enrique, Eka eta haue guztiak, eta baita ere zuzendaritzari egiten duten lanagatik, ez dela erresa. Eta, bueno, amaitzeko eskerrak eman herritarrei, eta batez ere gertutik jarraitzen gaituzuenoi, familiarrei eta denoi, eta eskerrik asko eta egu berri on, eta aupa Beasain. Ondo. Urteko kirol sarietan aurrera jarraitu hirugarrena erakunde babesleari saria da, urtero eman ohi duguna. Eta sari hori, bueno, gaurkoan ona gerturatu, berriztik onaino gerturatu den, nik esango nuke mito bat. Mito bat izango dugula hemen sari hori ematen. Etorri, Marino Lejarretak emango du erakunde babesleari saria. Sari hori beti kirolaren sustapenean babesleen ekarpena ezinbestekoa delako. Erakunde publikoak hor daude, baina beti pribatuek ere sekulako lana eta babesa ematen dute. Administrazioaren eta partaideen, bazkiden laguntza bakarrik ez delako nahikoa. Sari honen bidez, Beasaingo kirol jarduera babesten nabarmendu den Anpori eskerrak eman nahi zaizkio. Goierriko oinarrizko txirrindularitza sustatuz, eskola mailatik gazte mailara eta txirrindulari gazteei garatzeko eta etorkizun profesionalean urratsak emateko aukera eskaintzen diolako. Reconocimiento a ANPO por su apoyo continuado al deporte y en especial al ciclismo, porque la ayuda de entidades privadas resulta fundamental. Ikusi ditzagun irudiak. Anporen izenean, Aitor Luluagak jasoko du saria. Aitor. Apa, txalde ondanoi, eskerrik asko sari honengatik, udalai, Anpoko talde guztien izenen, eta segidezan beste urte zolaxe elkartek babesten. Mila esker. Eskerrik asko, Aitor. Eta urteko kirol ekitaldia falta zaigu, saritzea. Saria Jon Olanok emango du, Batzokia Kultur elkarteko ordezkari gisa. Betibizi elkarteak antolatutako San Silvestre Crossak 50. edizioa beteko du. 1973an izan zen lehena. Hasierako urtetan, Beasain Kirol elkartea izan zen antolatzailea Paulino Velázquezen eskutik, Javier Eskalante eta Josetxo Imaz korrikalarien laguntzarekin. 78tik aurrera Betibizi elkartea arduratu da lasterketa antolatzeaz. Urtetan zehar, Diego García, Martin Fiz, Amaia Andrés, Lourdes Gabarain, eta atleta ezagun asko eta askoren joan etorrien lekuko izan dira Beasaingo kaleak. Punta-puntako korrikalaria atzerritarrak 80. hobesanda hamarkadan hasi ziren parte hartzen, eta ordutik edizio bakoitzean protagonista nagusiak izan dira. Hasieran adinen arabera luzera desberdinak zituen, arratsaldez izatetik goizera ere pasatzen lasterketa. Gaur egun, proba orokor bakarra egiten da, eguerdiko 12etan puntu-puntuan hasita. Eta guztira, 9 km 700 metroko luzera du lasterketak.
Estatuko lasterketarik emblematikoenetako bat da, eta lurraldeko kirol egutegian oso errotuta dago. Aurten ere, 100 parte hartzaile bilduko ditu Beasaingo kaletan zehar, korrika 2025. Urtea agurtzeko. La San Silvestre de Beasain, evento emblemático del calendario deportivo, organizada por la Asociación Betibici, celebra su 50 edición tras iniciarse en 1973. Desde el 78, Betibici se encarga de la organización de una prueba que ha contado con la participación de grandes atletas nacionales e internacionales y que ha ido evolucionando hasta el formato actual, con una única carrera de 9,7 kilómetros que parte a las 12 del mediodía del día 31 de diciembre. Consolidada como una de las pruebas más emblemáticas del calendario estatal, volverá a reunir a cientos de corredores para despedir el año en las calles de Beasain. Urteko kirol jarduerari saria 50. San Silvestre Krosa. Eta sari hori jasotzen lehena eta oraina. Susmari San Pedro, Juan Carlos Antón, Lande Ramos eta Maialen Sánchez. Bueno, 50 edizio pasau dira ja, berak aipatutako 1973 urteen Paulino Velázquez eta beste horren beste eukizuten idei hortaz. Bueno, hasierak ez dira erresak izaten eta mantentze lan hau ez da erresa. Eta mantentze lan hau da gure laguntzaileei esker, bai kolaboratzaile, bai udala, bai komertzio eta sobretodo gurekin urtez urte daren gure elkarteko beste kideen laguntza gabe hau etzan posible izango, hasi que nik uste du sari hau baita beraientzako dela. Mila esker. Bueno, ja amaieran gaude, geratzen zaizkiguna dira udalak eskaintzen dituen, ematen dituen orezko sariak, eta sari nagusia, hori da gaurko egunean, gaurko galan argituko duguna. Eta orezko udal sariekin hasteko, para comenzar con los premios honoríficos que otorga el ayuntamiento, ibilbideari orezko saria banatuko dugu eta Beasaingo udalaren izenean Leire Artola alkateak emango dio Txema Agirreri. Kirol fisioterapian egindako ibilbide eredugarriagatik punta-puntako txirrindulari taldeen fisioterapeuta izan zen orbean, onzen eta Espainiako txirrindulari profesionalen selekzioan. Aditua da fisioterapia teknika desberdinetan. Horren lekuko bere ibilbidea formakuntzan eta argitalpen desberdinetan. Aurten, 35 urte dira kontsulta ireki zuenetik eta gaur egun hasi zeneko gogo bera izaten jarraitzen du. Eguneroko ilusio bera, baina esperientzia gehiagorekin du Txemak. Beasainen eta Beasaingo kirolariekin ere ibilbide luzea egin du. Kirolarien osasunaren alde eta herritarren bizi kalitatea hobetzeko urtetan aparteko lana burutu du. Orezko sari honen bidez Beasaingo herriaren esker ona eman nahi diogu. El reconocimiento a una trayectoria profesional ejemplar. A Txema Agirre se le conoce por su trayectoria ejemplar en la fisioterapia deportiva,
Ha sido fisioterapeuta en equipos ciclistas de primer nivel como Orbea, ONCE y la selección española y es un referente en formación y divulgación. Tras 38 años de ejercicio profesional mantiene la misma vocación, ilusión, impulso, con una larga labor en Beasain al servicio de la salud de los deportistas y la calidad de vida de la ciudadanía, motivo por el cual recibe este reconocimiento honorífico. Txema Agirre, kirol ibilbideari ohorezko udal saria. Animo. Eskerrik asko, ez daukat ahotsa. Eta orain, bueno, eskerrik asko, oso emozionatu nago. Euskaraz ikasten ari naiz, eta hasieran euskaraz Beasaingo udalari eskerrik asko, eta eskerrik asko nire familiari, nire emazteari batez ere, eta nahi dut eskerrik asko nire kuñatoa, Jose Cruz Mujigari, nik munduan txirrindulari izan, munduan profesionala da, nere lehenengo aldiz, berak eman du nere lehenengo oportunitatea. Eta entonces empezó la historia. Y este premio es para todos y cada uno de los pacientes que han ido pasando, me emociono, a lo largo de estos 35 años. Y quería darle las gracias especialmente a Marino, que ha venido a asistir a este momento, porque de todas las cientos de anécdotas que tengo en el ciclismo, una de las más emotivas y las que más me ayudó a trabajar como trabajábamos con los ciclistas profesionales, la tuve con su ama, cuando en la vuelta del 91, que había muchísima tensión mediática, apareció en el hotel perdida, que iba buscándole a ver si le encontraba, y cuando me vio, me agarró de la mano, me dijo, ¡ay, Chema, ya la saita no! Ya sé que te preocupas de que Marino coma muy bien. Y me dice Marino que le cuidas como una madre. Oso la saita nago. Y se marchó. Y me quedé. Y pensé, ese es el camino, ¿no? Si la manera de cuidar, si una madre de un deportista de élite te dice eso, es que ese es el camino. Muchísimas gracias, es un honor muy grande. Bueno, ari gara ia amaierara iristen, baina esan bezala. Ohorezko Beasain saria ere falta zaigu, eta hori 100.000 probako antolakuntza taldearentzat da. 18 urtez egindako lanagatik, lan ikaragarria dago 100.000-en atzean. Aurrekontua osatzea, voluntario talde handia koordinatzea, baimenak, lan burokratikoa, kudeaketa lan asko, hornidurak, osagaiak, izen emateak, komunikazioa zaintzea, ibilbideak, asko eta asko dira lanak, eta baita lotu beharreko xehetasunak ere. Baina are eta gehiago da hartzen duten ardura, segurtasunaren aldetik, eta batez ere korrikalari parte hartzailei dagokionez. Ultratrail aldi honen antolakuntza profesionaltasunez, baina musutruk egindakoa izan da. Eta urteak joan, urteak etorri, 18 urte hauetan pilatutako nekeak geldialdia ekarri du. Aurten, 14 ekitaldien ondoren,
Lasterketa bertan bera uzteko erabaki zaila eta gogorra hartu du antolakuntza taldeak. Guztira, 18 urte joan dira proiektua martxan jarri zutenetik. 1.000 egiteko herri, elkarte eta voluntario sare zabalaren laguntza behar da batez ere probaren egunean. Baina aurrez, atzetik, ezkutuko lana, astero, antolakuntza talde elkartu honi zortzaio. Egitasmo honen baitan, kolore, joera eta belaunaldi ezberdinetako herritar ugari auzolanean bat egitea lortu dute. Baina beraien esanetan urte guzti hauetan pilatutako nekea izan da uzteko arrazoi nagusia. Beasaingo udalako ohorezko Beasain sariaren bitartez, bere eskerronik handiena adierazi nahi die. Se reconoce con este premio al equipo organizador de la prueba 1.000 por 18 años de trabajo desinteresado e incansable. Coordinación de voluntarios, gestión de permisos, inscripciones, suministros, señalización. Todo ello ha requerido un esfuerzo enorme, un desgaste enorme, que tras 14 ediciones el cansancio acumulado ha llevado a suspender la carrera este año. El proyecto ha unido a generaciones, asociaciones y vecinos en un trabajo colectivo constante. El Ayuntamiento de Beasain les otorga el premio honorífico como muestra de su profundo agradecimiento. Ohorezko Beasain saria 2025, 1.000 lasterketako antolakuntza taldearentzat. Bueno, eta hitzak, nori tokatzen zaizkio. Bueno, atxaldeon eta mila esker hona etorritako guztioi. Lehen da bizi nola ez, eskerrak Beasaingo udalari etortzonegatik, guregatik gore bada. Gazi gozoa. Nola baite, hartutako erabakiaren ondoren gure amaiera izan dalako. Baina, holtza hontan, bi belanaldi nolabait daude, lehen bizi 18 urte, Andoni, Iera eta Iñaki, incluso Mikel hasieratan ere, eta gero bigarrengo belanaldi baten, arna samantzi gutenak eta bizik mantendu gintuztenak, hasieran emaliaztu dut. Baina, Josemi, Ignacio, Hilario, Iñaki ere falta da. Eskatu nahi dizueke, txalo beroa beraientzako. Zati, jendenekin du lana ikaragarria da. Ezin dezu imaginatu zenbat ordu, gauta egun, proiektu honen alde burrukan, nolabait Beasain mapan jarri eta mantendu nahi hortan, da ikaragarria jendenekin duna, ez? Orduan, hasiera oso zaietatik, bukaerak ere oso zaiak, ez da urte bateon nolabait esateko lasai ongea. Eta, ez, jarraitzeko bizkatxo bat ere, eskertzak ematen hasten bali maneiz pare bat astako dauket, norrai presa bali moduke, ez, gehien bat, gure instituzio, babesle, kolaboratzaile guztiei, beraien gabe, beraien aportazio gabe zinizko izango zen, proiektu aurrera atatzea. Eta nola ez, gure bihotza eta gure altxorra izan dian bolondrez guztie, ez? Seguramente gela hontan, 180 1.000 bolondreza izan da.
Orduan, beraia gabe ez ginek ezer izango, beti igual esan deu, dirua da, baina, bueno, bolondresak musutruk lan egite hori, uste dut oso toki gutxitan bilatzen dela, ez? Eta 1.000 lortu du, 1.800 persona proiektoren alde burruka nahitza, ez? Eta, bueno, beraientzako ere txalo handi bat. Bukatzeko eta hau igual alde pertsonalagotik, bai, hasierak oso horrak izan zien hortan, bi personak aipatu nahi dituzke, alde batetik Patxi Plazaola eta Niko Sinalde. Proiektuaren alde inorrek siniste etzunen, pixkatxo bat arnas hori ematzi guten, erotzat hartzen gaituztenean, beraiek horre ontzian, eta hori beti ni horre eramango, eta ez, oso jende garrantzitsu izan da proiektu honetan, eta beraientzako ere sari hau bada, ez? Eta bukatzeko ja, nire emazteari, dibortzioko papelak askotan ibili dalako hor maian dantzan, eta bere laguntza gabe erabezinezko izango zalako, eta nire nahiari ere, ez da girun da, baina bakit hemen da bilela, izan zalako trapezistan sarea, ez? Eroitzen nintzen aldiro, jaiki araizen ninduna, ez? Orduan beraia guztientzako, sari hau. Mila esker da noi. Eskerrik asko lantalde. Eta sari nagusia bakarrik falta zaigu aipatzea, eta hori hortxe gutun azal batean dago gordeta, itxita, beraz, Elena, kirol zinegotziak, hoi bezala, irekiko du, gaurko sarituetatik, 4 saritu hoietatik, epaimaiak aurtengo sari nagusia, el gran premio esaten dena, ez da, nork eramango duen, esango duena. Bueno, aurtengo sari nagusia Beasain Kirol Elkartearentzako izango da. Beasain Kirol Elkarteko lehen taldea, bigarren ref mailara lortutako igoeragatik etorri. Lau saritu hoietatik, urteko 4 saritu hoietatik, epaimaiak, 8 kideko epaimaiak erabaki du aurten, Beasain Kirol Elkarteko lehen taldea izatea sari nagusia, urteko sari nagusia. Eta argazkiaren ondotik, danak jaisteko, ia esaten digute, Igartzako jauregia, gaurkoan, bete-beteta dago, eta goiko balkoiak ere, jendez gainezka daude ez dakit denbora emango dien, jetxiko dira? Bai, jetxiko dira. Etxarongo diegu, argazkirako, bien bitartean aprobetxatuko dugu esateko, beti bezala, saritu guztiak, gero hemen argazkia aterako dugula, familiko argazkia, epaimaikide, saritu eta sariak eman dituztenak ere, iak abitzen gehan, hemen danok, Garbinek bere gran angular horrekin aterako digu argazki bat, ia lortzen duen. Eta berriz ere gogoraraziko dizuet, gaurko gala grabatua geratuko dela, YouTubeko kanal horretan, Beasaingo Udalaren YouTubeko kanal horretan, berriz ere ikusi nahi duenarentzat, eta argazki galeria ere zuen eskura izango dela gaurko argazkiekin, hemen ateratako argazki guztiekin, eta gero baita ere, hau amaitu bezain pronto, hortxe ondon, Igartzako errotan izango dugu lunch txiki bat, hemen gauden guztiontzat, bai? Beraz, familia argazkia eta ondoren errotara joango gara, denok gonbidatuta zaudete, lunch horretara. Hor, jan edanarekin, elkarrekin egoteko, elkarrekin hitz bi egiteko, eta aurtengoak zergatik ez, esate baterako, aurtengoak kirol mailan eman duena, eta harremanak ere sortzeko. Bueno, hemen dauzkagu ja, jetxi dira, gainotzeko lehen taldeko jokalariak gogoratu aurtengo sari nagusia,
urteko sari nagusia Beasain Kirol Elkartearentzat dela. Bueno, futbolean bezala, batzuk makurtuta jarri, hori da. Ia ohituta zaudete zuek, Beraz, jartzaitezte. Nik argazkiaren ondoren mikroa utziko dizuet azken hitzak, zuetako norbaitek esateko, zuetako batek, edo bik, nahi duzuen moduan. Beraz, ia nor animatzen den, zein da bozera mailea? Julen izan da, beste bat. Venga, Markel. Markeleko ez zela, venga, Markel. Sí, bueno, a ver, ez dakit. Mila esker berriro, ja ipatu dugu lehen. Horrelakoak lortzea denok esatu dugu moduan ez da erresa izaten. Iaz lortu genuen, eta, bueno, espero dugu aurten kategoria mantentzea, eta zein edaki, gurren urtetan segertatzen den. Mila esker. Eskerrik asko eguren. Bueno, orain, eta ia galari amaiera emateko, zatozte sarituak eta sariak eman dituzuenak, eta ia hemen kokatzen garen, batzuk eserita, Garbinek esango digu nola. Eta gure aldetik besterik ez, eskertu zuen presentzia gaur hemen, mila esker denoi, egu berrion guztioi eta urte berrion ere bai, ongi pasa festa hauek, eta urte berriak ekarri dezala honena guztiontzat. Mila esker, ongi izan. Bai.